Zergatik doaz gaur egun hainbeste terapiara? Leku seguru bakarra terapia dalako. Orduan, eskolak, osasun lekuak, udaletxeak, kaleak, modu batera bilakatu beharko ditugu alderdi emozional lantzen dana. Orain arte eskapatu gea, hortik. Eta iruditu zaigu tontokeri bazala, eta txorradak ziela eta ahuleziak diela. Ez, gizarte ahul batean gaude, guzti horri begirada ez zaiolako eman. Baina ansiedade krisia eman zianen ja hor irakaslek batek esan zian, ala laguntza behar dezu. Entzunune gatu nintzen pixkat txokez esan nik zertako psikologoa. Ze azkenen nik nire bizitan ez dut entzun momentu arte zertan psikologoa, psikiatra bat, zer da hoi, zertako. Ordo, ni hasi nintzaren juten lotxa matezian esatea psikologa juten itzala. Esaten un medikoa juten itzala. Baina onartu nun momentun psikologa juten itzala kriston pixuak endun gaietikan. Ta gero, ez zian reakzio txarrak izan gainea. Esan ziaten ansiedade asko nekala, bai ansiedade soziala, ezin nola jendeak ineon, horregatik urrundu nintzen lagunetaz, ezin jende asko kineon, ansiedadekin honitzaren atxakoi asko egiten ditun, horrek eraman zian janarekin arazo bat eukitzea. Eta eukinun bulimia bat. Orduan bulimia horrek azkene baitare da deina itezun guztia zure kontra da. Aserren egon, zesaten hon, zeba naiz ni bakarra, hau gertatzen zaiona. Zeba guain neiz, ez dakiz zer, beti izan bilatzea zergati bat. Baina atean itzanen ikastuatik eta ezagutu nunen jendea erdi mailan ni bezala dagoela, o ni nire berdina pasa dutena eta guain ja ondo daudela, eroni nintzen. Ez dakit, nunun kriston pixua, baina mundua jan nintzian momentu hortan baitaren. Eta baitaren nik uste zetoki seguru baten sentitu nintzen.